Emakume zientzialari buruz asko hitz egiten ez den arren, gure historian zehar hainbat emakume ezinbestekoak izan dira aurkikuntza zientifikoetarako. Hori dela eta, beharrezkoa da merezi duten garrantzia ematea. Gaurkoan, Marie Curie zientzialariari eta erradioaktibitateari buruz arituko gara. Seguruenik, denok entzun duzue behin baino gehiagotan Marie Curie fisikari kimikariaren izena. Marie Curie Polonian jaio zen, baina 24 urte zituenean Parisera joan zen bizitzera. Jakingo duzuenez, garrantzi handia izan zuen erradioaktibitatearen ikerketan, eta 2 Nobel sari irabazi zituen haren lanari esker. Lehenik, 1903 urtean, fisikako Nobel saria irabazi zuen, elementu erradioaktiboen aurkikuntzagatik. 1911an aldiz, kimikako Nobel saria irabazi zuen, radioaren eta haren konposatuen ikerketaren ondo. Baina, zer da radioaktibitatea? Erradioaktibitatea prozesu nuklear bat da, zeinean ezegonkorra den nukleo bat eraldatzen den eta partikula erradioaktiboak edota erradiazio elektromagnetikoa igortzen dituen. Bi erreakzio mota bereiz daitezke. Bietan gertatzen da energia igorpena. Bi erreakzio mota horiek bereizten dira askatzen diren partikulen arabera. Alfa eta beta partikulak askatzen dira material erradioaktibo motaren arabera. Karbono 14 esaten zaio karbonoaren isotopo erradioaktiboetako bati. Izpi kosmikoek nitrogeno atomoekin talka egiten dutenean sortzen da karbono 14 isotopoa. Bizidunek isotopo erradioaktiboak zurgatzen dituzte, baina hiltzen direnean karbono 14 isotopoa zurgatzeari uzten diote. Orduan, korputzean duten kantitatea murrizten hasten da desintegrazio erradioaktiboaren. Objektu batean geratzen den karbono 14 kantitatea detektagailu bat erabiliz neur daiteke. Eta organismoa hil zenean atmosferan zegoen karbono 14 kantitatearekin konparatuz, zientzialariek estimatu dezakete zenbat denbora igaro den organismoa. Azalpena ulertzen laguntzeko ariketa batzuk ebatziko ditugu. Hauxe da lehenengo ariketaren enuntziatua. Demagun, Egipton aurkitutako momia bat datatu nahi dugula. Karbono 14 zati karbono 12 lau,5 bider 10 ber minus 13 proportzio aurkitu bada, eta erdibizitza denbora 5.730 urte dela kontuan hartuta, benetako momia izango da. Hasteko, kontuan izan behar dugu karbono 14 zati karbono 12 proportzioa 1 zati 10 ber 12 dela, eta, lehen esan bezala, hil ondoren karbono 14a desagertzen doala. Ondorioz, hiruko erregela hau eginez eta emandako proportzioa kontuan izanik, lortutako karbonoaren portzentajea kalkula dezakegu. Isa bakanduko dugu eta 1/45 lortu dugu. Ondoren, portzentaje hori hemengo formula honetan ordezka dezakegu. Kontuan izanik, karbono 14ren erdibizitza 5.730 urtekoa dela. Erdibizitza esaten zaio elementu erradioaktiboaren erdia desagertzeko behar den denborari. Formulan gure datuak ordezkatuz, orain duela 6.600 urteko momia dela ondorista dezakegu. Hortaz, 2024 urtean gaudela kontuan izanik, eta kenketa eginez, momia kristaurreko 4.580 garren urtekoa dela jakin dezakegu. Dugun bigarren eta azkenengo ariketa hau da. Hauxe da bigarren ariketaren enuntziatua. 1988 garren urtean, Jesukristorena izan ziteken hil ohiala aurkitu zen. Benetako erretaia zen jakiteko, karbono 14aren proba egin zitzaion. Eta hau aurkitu zen. Karbono 14aren edukiera ohialean, naturan dagoenaren 95%koa zen. Kasu honetan, lortutako karbono 14aren portzentajea ematen digute. Beraz, lehen erabilitako formula berdinean ordezkatu behar dugu, hil ohiala zein urtekoa den jakiteko. Lehen bezala, formulan datuak ordezkatu. Eta hil ohiala orain duela 1343 urtekoa dela ondorioztatu dugu. Kontuan izanik 1988 garren urtean aurkitu eta datatu zela ohiala, 645 garren urtekoa dela dakigu.
Hortaz, Jesukristo, 33. urtean hil zela dakigunez, ondoriozta dezakegu, hiloiala estela Jesukristorena. Laburbilduz, bideotutorialean azaldu ditugu Marie Currieren historia, zer da erradioaktibitatea, karbono 14aren azalpen txiki bat eman dugu, eta 2 ariketa ebatzi ditugu. Hau izan da guztia, espero dugu azaldutakoa erabilgarria izatea. Ez ahaztu gustukoaz duzuela ematea, eta suskribatu kimikako bideo gehiago ikusteko. Hurrengora arte!